Eguerdion denori, kaixo Joseba, iraila iritsi da. Gure oporrak bukatzen ari dire eta gure landariak udaran zehar sufritu egin dute. Hemen gaude gaur, Gorbeia Lora zaintzen eta gaur ikasiko dugu nola berpiztu landare horiek. Zergaitik behar ditugu landariak gure itxian? Ni beti esaten dut berdina. Poza ematen dutelakotz, politiak dire, freskuak dire. Nik zesango izut, matia ditut pila bat landariak. Eta etxe barrengoak bereziki ematen du pixka bat esaten den bezala sensibleagoak direla. Eta onuragarriak dire, badaude landare batzuk katalogatuak edo, airea hori etxe barruan garbitu egiten dutelakotz, orduan oso interesgarriak dire. Gero, baditu gure etxean ordenagailuak, telefonoa gauzat eta beste. Badaude baita ere, beste landare batzuk, pixka bat, uin horiek edo xurgatu egiten dituztenak orduan, zer gehiago nahi dugu. Landare goxua. Politia, pozgarria eta gainera gure etxea garbitu egiten dutela. Asi eske landareak behar ditugu bai edo bai. Udaran zer gertatzen da betikoa. Joaten gara oporretan. Egia da oporretan joaten garenean, normalian gure etxeko persianak eta leihoak itxe egiten ditugu. Orduan landareak fotosintesia hori ilunetan ezin du egin. Bueltatzen garenean, landare hori ja dago sufritzen. Batzuk hil dire eta beste asko sufritzen. Orduan horiek gure lana, iraileko lana da, landare horiek berpiztu egin behar ditugu. Nola berpiztuko ditugu? Normalian udaran landaria asko hazi egiten da. Egia da, sufritzen egondu direla ilunetan, baino asko hazi dira. Garrantzitsuena da, lorontzia aldatu egitea. Begira, adibidez, honek, begira nola dituen sustraiak, honek ezin du horrela bizi. Orduan hau da, zinta bat. Zinta bezala ezagutzen ditugu, baino begira nola da ongaxua. Honek ja horrela ezin du bizi. Orduan aldatu egingo dugu. Botako dugu lur berrila eta landaria aldatu egingo dugu. Begira, guatzen botatzera lurra eta berpiztuko da ikusiko duzu ez egoxo. Hau da gu gozegosiak gaudenian eta ematen dut errela, berrunplater gozozo bat, berdin. Landaria biziko egingo da. Orduan, oso kompaktatua baldin badago, lagunduko diogu mugitzen pixka bat, eta hortan ja sartu egingo dugu. Lurrakin osatuko dugu, goxo-goxo gure landaria, eta orain ongarria. Ongarria hau da landariaren janaria. Orduan hartuko diogu pixka bat, egira, eta sartu egingo dugu, bueltan-bueltan. Orain ze behar du honek urtrago bat. Argitasunara aterako dugu, eta ikusiko duzuen nola berpiztuko den gure zinta landaria. Orduan gure zinta listo dugu, hau jaso behar dugu ja, eta beste bat aldatuko dugu. Oraingoan aldatuko dugu filodendro izena duen landaria, eta oneri tiesto berez landaria hau asko zabaltzen da, orduan lorontzia handia guaiarriko dugu. Lehen bezala, lehenengo botako dut lurra, bai? Lur goxo-goxoa, lur on bat ere garrantzitsua da, aterako dugu gure filodendroa. Eta sartuko dugu eta berriro lurrakin osatu egingo dugu. Ikusten baldin badugu adibidez begira. Landare honek badaka hemen halako onjo txiki bat edo. Orduan min hori baldin badute guraiziak. Hartu guraiziak eta beldurrikan gabe, ez izan beldurrikan landaria mozteko. Ez dupena merezi landare guztia arriskuan jartzia, kendu egin diogu, osto bat kentzia ezerrezta, zauria sendatuko da, eta gure landaria berpiztu egingo da. Hau, listo. Orduan, fijatzen bazatek, gure kalateak, lorontzia aldatu baino lehen, hemen lana egin behar da, landare osto hauek, begira, horitu dire, egarria pasa dute, nik uste gozia baita ere, ilunetan egundu da, orduan hau nire gehien gustatzen zaidana. Guraiziak hartu, eta guazen txukuntzera landaria. Hartu ostoa, ze osto den, beraino guraizia sartu, eta moztu beldurrikan gabe. Ikusi, begira, hauek denak mozteko daude. Hartu ondotikan, beraino guraizia sartu, eta moztu. Bueno, Gorbeia Lora zaintzatik gaurkoa bukatzeko erresumen txiki bat egingo dugu. Gogoratu, landariak lorontzi zabalagoa,
argitasuna behar dute, ongarria behar dute, eta hostoak beldurrik gabe guraize hartu eta moztu. Ba, Joseba, zuriz esango dizut zurekin sukaldeko kontuak ikasten ditugu, eta Gorbeiakin landare kontuak.